Euskal pilotaren sorrera noizkoa den jakitera goaz orain. Fenomeno, ni zure esanetara. Bale, begira modalitate jakin batekin hasi zen Euskal pilota, eta gainera belatze honetan jokatzen da. Eta ze modalidade den asmatu beharko dut edo? Ez trantzi horretan ez zaitu jarriko, baina adibide praktiko bat jarriko dizut. Goazen. Tiburcio, erraiguzu, zer da eskuartean daugazun hori? Haue dire eskularroak, lasoa pilota jokoan aritzeko. Olako plaza libre batean jokatzen da, eta ikusten duzu bezala, dire bi mota, luzia eta motza. Euskal pelotaren jatorria lotu dezakegu lasoa modalitatearekin? Bai, merezilarren azten amartan arte, Euskal pilotaren historia da, lasoaren historia eta alderantziz. Erran dezagu beraz, lasoa Euskal pilota modalitate zaharrena da, baina gainera, bastan bidasoa honetan oraindik ere jokatzen duzuena. Bai, egia da, gorabera handiekin, mantendu dela hemen. Eta kuriositatea daukat, lasoa hitza nondik dator, zein da jatorria? Plaza libren jokatzen baite, lasoa hitzak erran nahi du librea, ez dola lasoa librea. Por cierto, aipatu duzu plazan jokatzen dela, erran nahi da ez da frontoiko modalitate bat. Ez, plaza librean. Herri guztiez bazuten beren plaza, baina pixanaka desagertzen joan dira eta gaur egun lasoa elkarteko helburutako bat dauden plazak konserbatzea. Lasoan ere pilota berezia da, ezta? Bai, noski, kontu pixka bat hau, bira, hemen baditut pilota batzuk, eta egin behar dena da, beltza izaten da, airean etortzen dela eta ikusteko, 125 bat gramo ditu eta diametroa 74 milimetro. Orden, egin behar dena da hemen da txirrist. Txirristegin. Txirristegin. Hola, ez da. Ez da puntan bezala, jokoarben bezala. Hoxe. Eta tantoa nola egiten da? Lasoan, eta modalitate zuzen luzietan bezala ez da tanto, da 15. 15. Talde batek botatzen badu pilota kanpora, plazatik kanpora, 15 da. Txarra, falta, ez da. Pilotak gainditzen badu plaza osoa, hori ere bai, 15 da. Afera da, plaza osoa gainditzea. Hortako patzen dire txatxariak, kontatzen eta kantatzen dituena jokoak eta 15ak. Eta, gainera badu soinu modu... Nola, bota. Txatxaria. Tiburcio, nola egiten du? Hasieran erraten du, jaunak, hasten da partida, bederatzi horretarako eta irabaz dezala, onenak. Zesakiak baita restuak eta arrai bat. Ni arrai!